ere zonaldean zaude. Sakanan. Sakanako hiriburuan esango dugu Altsasun gaude. Altsasun, bai. Baina zuetzara Altsasuarra jaiotzez. Ez. Orain bai? Tunisiarra naiz. Bai. Tunisiarra. Eta orain hemen nago orain dela 18 urte. Zuek onera etortzen zaretenean, esan didazu, berehala konturatu zinela, bazegoela hemen beste hizkuntza bat. Bai. Euskara ere bazegoela, bi hizkuntza hitz egiten zirela, eta suposatzen dut gaztelera bazenekien ere bai? Ez. Etzenekien, zuk ikasi zenituen, bai gaztelera, eta bai... Eta gero euskara. Gainera honek euskara ez, euskara bakarrik ez. Bueno, euskara, gaztelaniaz, frantsesa, inglesa, bueno... Una da, zer da, una? Una motocikleta. Eta gero bere izakerak laguntzen dio, oso irekia da, oso irekia zara. Eta esan duzu, hasiera batetik ere kuadrilla batean sartu zen. Bai. Rabeb, ikasi du zure izena. Bale, oso ongi. Aurreko saioan ikasi nuen. Aurreko saioan kontatu zen egun pixka bat, noiz etorri zinen, zergatik hasi zinen euskara ikasten, nola joan zitzaizun guzti hori ere. Gaur ezagutuko zaitugu euskararekin zure egunerokoan. Bai. Zeren zuk baduzu okindegi bat, bai. Familiko okindegia duzue. Familia daukazue, gizonak eta zu senarra. Bai, nire senarra eta nik. Hori da. Eta okerrez banaiz hau da zuena. Bai. Orduan gaur jarraipena egiten dizuegu. Ea bezeroekin, ze harreman daukazu, nola moldatzen zaren. Bai? A ber. Arela. Ongi, fresko. Ze ongi. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren armairua. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren gordailua jarriko nuke. Limoi ondo bat gazia eta gero etxeko ataria, etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren armairua banatuko nu
Rabe, hemen gaude, zure eguneroko txokoan. Bai. Bai? Bai, nire bigarren etxea. Edo igual lehenekoa. Bai, edo igual lehenkoa, bai. Ordu asko sartzen dituzu hemen. Bai, ordu asko hemen nago. Zenbat urteia hemen, okindegi honetan? Urte, 18 hilabete, orain. Hemen urte eta erdi? Bai, urte eta erdi. Bai. Bale, senarrak eta zu? Bai, lehenengoak nik eta gero ja sartu zen nire senarra nirekin. Orduan, okindegia hartu zenuenean, euskaraz bazenekien, ja? Bai. Eta jendea, etortzen zenean zure gana, nola hasten zen zurekin konversazio hori? Ze hizkuntza erabiltzen zuen? Nik hasten naiz beti euskaraz. Zuk ematen duzu lehenengo pausua. Beti, kaixo zer moduz, beti euskaraz. Ez badaki bera euskaraz, ja hasi zen erderaz, eta nik euskaraz. Eta hemen Altsasuan jendeak ezagunak dira orduan, badakit, berak egon zen euskaltegian, badaki euskara, baina ez du hitz egiten, bera ez dakit, badakit, gutxio gara bera. Claro. Eta batzutan jendeak euskalduna da, eta inkez nekien, eta berak, oi, euskarak, eta etxarrikoak dira, edo, zu badakizu euskara, bai, gorekin orduan euskaraz, eta horrela. Claro, zuk ematen duzu lehenengo pausua bestela, jende askorentzako ez dakizu euskaraz? Ez. Baina danigatik, euskara ez hasteko. Zuk behar duzu praktikatzeko modu bat da? Claro, bestela lan asko ikasteko, egin dut lan asko eta esforzo handia egin nuen ikasteko hizkuntz hori. Eta gero, ez erabili, ez da... Karo, zu etxean zaude, edo lanean zaude? Edo lanean. Etxean arabieraz egiten duzue? Bai. Etxean ez dauka, euskarak ez dauka bere tokia, baina lanean egin diozu bere tokia. Hori. Eta nahi duzu. Eta nahi dut. Eta gero daukat, normalian egoten naiz talde batean mintzakidean. Astean behin, elkartu gara hemen, lehen elkartu gara beste taberna batean. Baina hartu nuenean hori, taldea ja mugitu du hemen, eta nik egoteko niokazen. Eskerrik asko taldea. Mintzakide taldea onera ekarri. Eta hemen, astean behin, egon gara 2 ordu gutxi gora bera, eta mintzatu euskaraz. Ongi. Eta da ona, baina da egun bat. Bai. Orduan ja, hasi nintzen jendearekin hemen, eta hasi nintzen euskaraz. Zuk ematen duzu pausu hori, lehenengo pausu hori, eta jendeak ongi hartzen du. Bai, ni uste dut jendea pozik dago. Kanpoko pertsona bat euskaraz ikasi eta euskaraz mintzatu. Guk baloratzen dugula esan nahi duzu, ezta? Kanpotik etorri, gure hizkuntza ikasi, eta gurekin euskaraz aritzen den pertsona hori baloratzen dugula. Zuk hori jaso duzu. Bai. Euskarak orduan, esan dezakegu, gerturatu zaituela gehiago hemengo jendearengan, euskaldunengan batez ere. Zuk esaten duzu, euskaldunok baloratzen dugula, ezta? Bai. Kanpotik etorri eta euskara ikasi. Orduan, zuk uste duzu, euskara ikasteak zuri eman dizula plus hori. Bai. Gerturatu zaitu. Eta nik ikasi dut plus hori hartzeko. Plus hori hartzeko lanean egon, ja izan dizut, lanean egon. Eta lanean nago, eta da nire kurrikuluman da plus bat. Da plus bat. Aurrekoan esan zen igun, zenuenean zalantza, alaba A ereduan edo D ereduan matrikulatu, etzenekielako zenbat denbora egon behar zineten, esan zenula, euskara gehitu egiten den gauza bat da, gauza bat gehiago jakingo du. Claro, zuk ere bai hori ikusten duzu, gehitu egin duzu. Bai, gehitu egin dut, hau. Eta pozik nago hauekin ere. Eta hemengo jendea gerturatzen zaizuna, euskara ez dakien jendea. Eta zuk lehenengo hitz hori euskaraz egiten diozunean, ongi hartzen du? Personaren arabera. Ni uste dut hemen nago ja urte bat eta erdi, pertsona bat bakarrik ez du hartu hau oso ongi. Eta esan du, beti euskaraz nirekin, nik ez dakit euskara. Horrela, eta itxura euskaldunan daukazu. Zuk esan zenion. Itxura euskaldunan daukazu, horregatik. Baina, azken eguna, beti erderaz berarekin. Baina, baina zuk eman duzu pausu.
Ongi. Bueno, hori- ikusiko zaitugu lanean, eta bezeroekin ere ze harreman sortu duzu, zagutuko dugu. Bai, osongi. Argi gehiegi loa eusteko, izar gehiegi ezamesteko. Lo hartuko nuela enuen benetan usteko, Arratsaldeko lau arnasetan, bizi ninteken hankapuntetan. Erdilo dauden lehen lastanetan, baina gaur ez dit balio, gainezke interpretazioz, hainbat gaur eman nizkio, eta bueltan doazkio. Gabe, gonbidatu guzti eskatzen dizuegu gauza bera. Zein duzuen euskarazko hitz gogokoena, edo espresio gogokoena, edo esamolde gogokoena? Baduzu bateon batola Bai, hitz bat da albaitaria. albaitaria? Bai. Ba, luzea da, normalean jendeak motzak eta Ja, zergatik? Baina izan da hitz bat arabe eta euskara. Eta da nire lehenengo hitza da euskara eta arabe. Zer esan nahi duzu euskara eta arabe dela? Bietan gauza bera esan nahi dela? Gauza bera, dira albaitaria. Eta horrela esaten da berdin Albaitari, en arabe, albaitari da hori, albaitaria. Veterinario bat? Veterinario bat, hori. Aberekin eta... Bai, eta nik geratu naiz harrituta zu bezala Bai. orain, bai. Harrituta. Nork geratu esan naiz. behar zuen, arabierak eta euskarak bazutela zer ikusirik? Nengoen klasean, euskaltegian, eta pues lanak euskaraz, eta atera da albaitaria egiten. Albaitaria, baina zer da albaitaria hori? Baina hau da arabe. Ez da nire irakaslea, zekien ez da ere, eta nik da albaitari da veterinario arabe, da arabe. Eta geratu naiz hitz hauekin, eta ez dut... Hori da, gelditu da hitz hori. Badago euskaraz beste hitzen bat ere... Bai. Badaude Bai, gehiago? egon nintzen gero nire etxean, eta jarri dut interneten hitzak euskaraz eta arabe, eta atera da zerrenda bat. Zerrenda, baina nire hitz berezia da albaitaria zerrenda eta nire lehenengo hitza arabe eta euskara. Euskara eta arabiera batu zituen lehenengo hitza. Eta esan nahia berdina. Beste bai. hitzak esan didazu joan zinela etxera eta interneten bilatu zenuela, Bai. badaudela hitz gehiago, Bai. baina esan nahi bera daukate ere bai? Batzuk Batzuk bai, bai. eta gehienek alekin hasten da. Al hasten ere... Bai, erderaz bezala alekin da sustraiak arabe daukala, Bai. hori. Joan behar naiz etxera, eta nire gaurko lehenengo lana hori izan behar da. Bai. Ordenagailua piztu eta begiratu. Bai. Ez? Kuriosoa iruditu Bai, zaidalako. niretzat ere. Niretzat izan zen kuriosoa. Euskara da hizkuntza oso handia, oso zabala hitz asko dauka, Bai. baina ez dut pentsatu ikarriko dute hitz bat arabetik ona, euskaraz. Orduan geratu naiz, Bai, ni ere geratu naiz orain, Rabel. Bai. Albaitari orduan. Albaitari. Idatziko diguzu, mesedez?
Arratsaldeko txanda, jende asko izaten duzu arratsaldetan? Kaixo. Goizean baino gutxiago. normalean. Errespetak egiten du goizean. Kaixo, non. Ogi bat, Ogi bat. A ber, zein ogia? 4 punta ez dago. Lau punta ez dago ez, gaur ez. Bueno, ba, normala. Normala. Bai, Hau bai. eman duzut? Bai. Bai. Inporta zaizu, entzun zaituztet euskaraz? Bai, Rabe, tunisiarra izanik, zuk beti hitz egiten duzu euskaraz Raberekin? berarekin bai, gehien bat bai. Bai, normalean bai, euskaraz egiten dugu, bai. Eta- Badakite euskaltegian ibilia dela eta horregatik egiten dut euskaraz berarekin. Euskaltegian ibilia badakizulako, Bai. baina berak ere niri lehen aipatu dit, bezeroei beti lehenengo hitza bintzat euskaraz egiten Bai, diela. bai, hala da. Suposatzen dut zuri ere hala egin Bai, ez zizula. Bai, gu ezagutzen ginen, Aurretik? Aurretik Ah, ezagutzen bale, bale. ginen. Bai, Bai, ezki Altsas oso txikia da, jendeak ja gehienek ja ezagunak dira, ez da, orduan. bai, alde badakigu- honetan bai, alde zaharrean bai. Orain jende gehiago dago, kanpoko jende gehiago dago, baina hala ere, elkar ezagutzen dugu gehienok. Eta nola baloratzen duzu tunisiarra izanik, Altsasura etorri, euskara ikasi, seme alabak ere euskal munduan murgildu ditu. Nola baloratzen duzu horrelako? Ba, nahi kriston iruditzen zait. Hemengo askok egin ez dutena egin izan dute beraiek. Eta oso ondo baloratzen du nik hori. Oso ondo. Oso ondo. Nahi oso positibo iruditzen zait. Eta oso ondo dago. Positiboa norentzat da? Beretzat, guretzat, euskararentzat? Euskararentzat baita, guretzat bai eta hientzat ere. Ikastea beti ona da eta guztiontzat ona da. Eta oso ongi. Askotan entzuten diegu beraiei euskaltegira joaten dira, euskara ikastera, ordu asko sartzen dituzte, hizkuntza oso arrotza zaie gainera, eta gero euskaltegian ikasitakoarekin ez da aski, gero praktikan jarri beharra dago eguneroko horretan, eta Rabeben kasuan bere lanean hori jarri nahi izan du, martxan jarri nahi izan du, Eta lortu du. lortu du. Eta lortu du. Saiatzen da eta saiatu da eta lortu du, bai, egia da. Bai, hemen beste denda batzuetan baino askoz gehien zuten da euskeraz. Eta betiko altsasoarrak izan da, jabeak, eta ez dute euskaraz egiten. Eredu bat orduan badugu, Hoxe, ezta? eredu bat, bai. Eta ez dakit kontatu dizun, Ez, baina euskaltegian ibili zenean aurkeztu zen literatur lehiaketa batera baita ere. Ba, ez dit kontatu. Bai. Mahaian. Bai. Euskaltegian zegoenean literatur lehiaketa batera, eta Bai, zer eta- egin behar zenuen? Nano ipuin bat egin behar zuen, Aha. eta irabazi zuen bere mailan. Rabel, Bai. Bueno, gainera Bai, euskaraz baina- idazten nanoipuina eta irabazle. bai, bueno, bat bakarrik, baina, bueno, ongi, bai, hori. Bueno, baina hori ondo, zer zen euskaltegiko ekintza bat, euskaltegi barruan. Mankomunitatekoa. Mankomunitateak antolatua. Bai, mankomunitateak antolatzen ditu bi literatur lehiaketa. Aha. Bat Maria Markotegierena Bai, eta bestea Nano ipuinak. bai. Eta Nano ipuina dago zuzenduta euskaltegitako ikaslei. Eta horretan irabazi zuen, bere mailan. Hori noiz izan zen, Rabel, euskaltegian hasi eta denborara, hasieran nola izan zen? Lehenengo urtean, pues, eske urtero egiten da ipuin bat, eta hori egin dugu lehenengo urtean, eta, bueno, irabazi dugu, orduan, bueno, pozik gero. Hemen daukagu, Rabel, famatua orduan, eh? Bai. Bueno, hori. Bai. Hemen, bera kontatu dit, bezeroei beti euskaraz egiten diela, hasieran, eta normalean ongi hartu izan dutela, kasu bakarren bat egondala hemengoa izan, eta euskaraz jakinez, eta leporatu izan diona, zergatik egiten diazu beti nire euskaraz. Eta berak erantzun omen ziola, euskaldun itxura omen duzu. Oso ondo dizu zait. Eta handik aurrera jarraitu du erderaz egiten, Erderaz o berarekin, saiatzen da hombre, zerbait? Ez, erderaz berarekin. Ez badu nahi, orduan, Vale, vale. errespetatu, orduan. Bueno, pues hor daukagu horrela. exemplu bat, Bai. ez? Hemengoa izan da, gero esango dute kanpoko ez dutela aleginik egiten. Bai, Egiten dute. Bai. Egiten dute. Ez bakarrik beraien seme-alabekin, zer Ez, oso ez, ohikoa ez. da, Ez, ez. seme-alabak agian Bai, bade hori eredu bai. batean matrikulatzea,
baina berak Bai. pausua eman zuen ere bai, Bai, berak ere bai, bai. euskara ikasteko pausua eman Bai, zuen. Hala izan Eta euskaraz lan egitekoa, Hoxe. txalotzekoa, araber, Mila esker. Bezero gehiago dituzu, esker, bai. gaur grabatzera etorri gara eta gaur bezero guztiak etorriko zaizien. Sartu, lasai aurrera. Ustela kamarak dauden bitarte. Ez dizut galdera, izena galdetu. Maria Luisa. Maria Luisa, zu hemengoa zara Altsasokoa, Altsasokoa eta euskalduna jaiotzez, Bai, euskalduna jaiotzez. eta horrelako gauzak orduan gustora hartza ditugu. Bai. Zuk uste duzu olako jendea gehiago gerturatzen dugula gure gana? Kanpotik etorri eta euskaraz ikasi duen pertsona hori errazago hartzen dugula gure etxean, gure artean, Izan daiteke, gizartean? izan daiteke. Bai, nik izango luke baietz. Bai, hizkuntzak Creo que sí. erakartzen du, hala Daukat bai. bi. Nahi duzu bat? Bai, nik uste Batzen dut. gaitu. Bai, nik uste dut, baietz. Bai. Eta gu prest gaude gainera laguntzeko, Handia du ezta? txikia. Oroar bai, izan daiteke irakaskuntzan aritu naizelako baita ere. Euskaltegiko irakasle izan naiz. Ara! Izan Ara! daiteke, Hori ere ez genekien. baina bai. Claro, orduan hor Bai. badaukagu ere. Bai, hor daukagu una malformación profesional. Bai. Eta egila da. Bueno, bai. baina hori, lan hori denok Baina hartu ona da. beharko genuke, Bai, ez? bai. Ikasten dagoenari Bai. erakusteko modurik onena aritzea Kalea, da. eta kalea. Bueno, kalea, hori da, gauza bada ikasten duguna, baina praktikan jartzea. Jo, mila esker. Zergaitik. Jarraituko dugu jendea euskalduntzen. Gure Euskal Herria euskalduna izateko, Euskaldun du behar. oso ongi, mila esker, Mareitza. Zuei, hala, agur. Aio. Agur. Placer bat izan dela, zu ezagutzea, zure irri horrekin hartu gaituzu. Eskerrik asko. Bai. Eta etorreko naizela, beste behin ere. 13 kilometro ditugu tartean, gehiago ez. Vale. Eutsi jozu, zure euskara ikasteko gogo horri. Animo, ikasturte berri honetan, berriro ere euskaltegira buelta duzula. Etorri berriro iten izatuko dugu, hemen. Kafetxo bat hartu. Kafetxo bat. Mintzakidera etorriko naiz. Hori. Claro, egunen batean etorriko naiz, Vale. Mila esker. Naizu. Vale? Ale, Aio. agur, aio.